pues, lehenengo egiten duguna prozesu honetan da sartu janaria ahotikan eta, hanke ez daude hemen, hortzekin pues, mastikatzen dugu txikitzeko. Nipeko guruinekin eta mingainarekin laguntzen gea jeisteko janaria. Estegorritikan eramaten dugu janaria Urdaiera. Urdaian dagonean gibelak biliz izeneko produktuak kanporatzen du Urdaieraino. Eta janari izati txiki horiek suntzitzen ditu masa bat egiten. Pankreak hartzen ditu nutrienteak. Gero batzen da estegorritik, esteloditik estemera. Eta guztia pasatzeko forma hartzen da. Eta hozkitikan atatzen da kaka. A ver. Gure maketa sistema, arnaz aparatuaren buruz da. Lehenik ahoa daukagu eta hortikan hartzen dugu arnasa eta botatzen dugu. Edo bestela zurrobietatik hartzen dugu eta haizea berotu edo ezetu egiten. Gero faringea dator. Faringeak bakarrik balio du arnasa hortikan pasatzeko. Gero epiglotisa da palanka bat bezala eta janaria ez pasatzeko bilketara eramaten dugu beste zer. Eta horregatik egiten dugu kontrako eztarria. Laringeak laguntzen du haizea pasatzen trakera. Trakeak haizea biriketara eramateko balio du eta ere karbono dioxidoa kentzeko laguntzen du. Bronkioak haizea bi biriketara banantzen du. Gero bronkioloetan haizea eta karbono dioxidoa separatzen da Eta azkenik biriketan haizea geratzen da eta karbono dioxidoa botatzen da. Pues hori, Oso. Lehenik odola giltzurrun arteriatik jaisten da giltzurrunetara. Eta giltzurrunetan odola filtratzen da garbitzeko. Odol garbia berriz bueltatzen da giltzurrun zainetatik. Eta odolaren hondakinak ureteretik jaisten dira urarekin kombinatuta. Maskuria betetzen denean, eukitzen du 85% ura eta 5% odola. Eta uretratik ateratzen da pixa. Gero ere badaukagu hondakinak kanporatzeko beste sistema bat azaletikan izerdia. Kirola ordu bat egiten dugunean intenso, 3-4 litro izerdi botatzen ditugu. Magia! George?